Bai, partidoa izan da, nik uste gazi gozoa, ez? Lehenengo minutuetan Korneliago baino gehiago izan da, presionatzeko momentuan ez gera ondo egon eta euki dituzte, ez? Aukera batzuk. Gero nik uste poliki-poliki erritmo hartu diogula partiduari eta pazientzia pixkatekin baloia mugitzerakoan ba, euki ditugu aukerak, ez? Jaurtiketaren bate egin dugu eta bueno, nahiko parekatu izan da lehenengo zatia eta bigarren zatian bagenekien beraiek gora joango zirela eta hor beraien defentsaren bizkarretara eduki ditugu aukera, gola sartu dugu, Jonander beste bat eduki dugu hor pixkat bat eta bikoa sartzeko, baina bueno, azkenean ba, puntua baloratzeko da, etxetik kanpo puntu bat, derrigortzen gaitu hurrengo partida irabaztera, baina bueno, pozik joan behar.